bezala, positivity, pozik, activity, positivity, alegia, energia, indarra, eta jarrera abegikor bat, azken batean, ez da? Positivity ez da inorentzako agindu bat, baizik eta da, gonbidapen bat. Guk gonbidatu egiten dugu, eta gonbidatzen ditugu euskal hiztunak euskara erabiltzera. Eta bakoitza gainera dakien neurrian erabiltzera. Asko edo gutxixago, hobeto edo kaskarago jakin, erabili. Dakigulako euskararik txarrena erabiltzen ez den euskara hori dela. Positivity. Posik zer? Positivity.